Ta zuk nola solasten diozu zure bururi? Ze importantea batzutan honetan foko jartzea, eta hontan kontziente izatea, ez? Nola solasten dugun gure bururi, gaizki, haserretikan, ongi, aukerak ematen. Aurrekon ama batek kontatzen zian, berak 2 urteko txiki badu eta erraten ziola bere buruk eman tentzion mezua zela importantea egiteko gauzak. Eta horren erraten zion, nozbait beldurtzen baldin mazen, berak erratea bere bururi. Posible duzu, eta ordun lortuko zula. Eta aurreko batin pasatu zitzaiola, ikusi zula bere txikia hor salto ezin ninen, eta bere bururi erraten ziola. Posible dut, eta jo, ama bezala, iritsi hori zoragarria. Eta ze importantea, ez? Nola solasten diogun gure bururi. Bai, hori da klabea. Eta oso garrantzia gutxi ematen diogun gauza bat, ez? Azkenean iruditzen zaigu solastea dela zerbait naturala, normala, eta egia da, eta automatikoan egiten dugun zerbait da, egunin zehar etengabe ari gara solasten, ez gara konturatzen erraten dugunak ze pisua dun gure izaeran, ze pisua dun gure egunan pertzepzioan, ez? Eta honitzetan nahi dugu gure txikiantzat hoberena, ez? Nahi dugu erronka baten aintzinen dagoelekan bera enpoderatua sentitzea, bera ausartzea, saiatzea, ez? Inoz gara konturatzen, momentu hortan zure txikia saiatzeko saltori egiten, aurreko aste guzien eman dizkiozun mezu guzik direla klabea. Ez dela momentu hori importantea, ez? Igual momentu hortan ez da ausartuko. Eta ez bada ausartzen momentu hortan ez du importa, igual ez zen bere momentua. Minozuk, astean zehar etengabe bere konfiantza lantzen bali maduzu, laguntzen bali maduzu bere pentsamentu horiek positiborantz edo enpoderatzaile bihurtzen, zaunetzetan pasatzen da, ez? Erortzen zaizu zaude sukaldean, imaginatu, erortzen zaizu zerbait lurrera eta ze tonta naizen. Zure txikiak zer ikasiko du. Wow, erori zaio zerbait biltzen dut ez da deus pasatzen edo zerbait erortzen bali mazait, akatsa da, hankasartut, tonta naiz. Zerbait erori berdin, tonta. Bai, gero nik salto egin behar dudanean, amatxuk erratik, bai, posible duzu, iten alduzu nahi duzuna. Minon, erortzen bazait zerbait, ja tonta naiz, edo etengabe ez, zerbait berria egin behar duzulikan, ez? Pentsa lagun batek erraten dizula, guazen, mendira, eta nini arron motela naiz. Eta, bueno, saiatu beharrean, zu jarratu duzuna arron motela naiz. Eta erogian joango zara mendira, ongi pasatuko duzu, erran duzu motela zarela. Eta zure txikia etengabe aditzen ari da zuk erraten duzuna. Eta etengabe aditzen ari da zuk nola solasten diozun zure buruari. Eta horrela ikasten du berak solasten bere buruari. Orduan, bi gauza horiek dire aitz klabeak da. Nik nola solasten dion nire buruari, azkenen egunen zehar, aurreko batean aritu ginen solasinez, zenbat pentsamendu ditugunez, nahiz horretzen, 20.000 edo. Baina, 20.000 pentsamendu horietatikan, 19.990 txarrak baldin badire, automatikoan atetzen zaizkizun pentsamendu horiek, momentu txar bat duzulik atetzen zaizkizun pentsamendua, segurazki txarra izanen da, eta ez zara enpoderatuko. Eta zure txikiak aditu ditu zure 19.990 pentsamendu ez ditu baditu, binen, hoiekin erran dituzun, ez dut balio, ezin dut, segun txarra, nire lankideak, bai aldu, eta nik ez, nire lagunak posible du, eta nik hau ez dakit nola egiten den, hortan eroriko da berare. Orduan, zu ongi solasten bazara zure buruari, zure txikiak bere buruari ongi solastuko dio. Eta gero gainera, gai bali mazara, berari mantra horiek, mezu positibo horiek emateko, eta errateko, zuk ikusten bali maduzu, ezin duzula, zuk erran zure buruari, bai, nahiz eta ez sinetxi, zuk erran, posible dut, berak ikasiko du bere pentsamendua engainatzen, ez? Nola, entre comillas, edo neurrian, ez da, pixka bat, bere pentsamendua entrenatuko du, eta nahiz eta momentuan ez sentitu gai saltori egiteko, ez sentitu gai lagunen gana joateko, ez sentitu gai igeriketan salto egiteko piztinara, edo bakarrik joateko amatxitatatxin itxea loitera, berak bere buruari erraten bali madio, aldut, posible dut, gai naiz, saiatuko da errexago. Agian ez gaur, agian ez datorren astin, baina ikusiko duzu nola, zure lagun honen alaba bezala, momentu batin, zuk errandako mezu guzti horiek fruitua ematen dute. Tardun ama bezala, datxa bezala, ze opari handigua, ikustea zure txikiak ikasten dula zuretikan, zuk egiten duzun hortatik, eta zuk erraten diozun hortatik. Segun nolako aurrak nahi ditugu edo nolako seme-alabak. Beraien buruan sinesten dutenak, edo 18 urtetara haietu eta sentitzen dutenak nik ezin dut lagundu.
Ze 2 urtetan laguntzea erresa da. Ai, ezin duzu salto egin, lasai lagunduko dizut. Ezin duzu zapatilla jarri, lagunduko dizut. Ezin duzu izkia ongi idatzi, lagunduko dizut. Baina ze pasatzen da 6 urtetan berak gai sentitu behar denik lagunekin kanpora ateratzeko dan bakarrik egoteko zu gabe. Edo joan behar delikan aste bat ezakin nora zu gabe. Ez? Hor bai berak sinetsi behar du bere buruan, eta erronka horieri aurrein behar die. Orduan orain ematen dizkiozun mezu guzik, zure buruari ematen dizkiozunak eta berari ematen dizkiozunak, nabaituko dituzu egunetik egunera. Probatu.